Da guk hortik martxoen bertzen ginduen. Da joan gitezan bide bitara, Dos Caminosera. Da Dos Caminosen sartu gitezan aite defuntu zegoen etxe bat, beko etxe bat hartu zegoen, da nago gitezan gu, gu sartu gitezan, geurle sartu tirugunean, zerean, refugioan, hogi eta euregaz bakarrik bombarditan da egon zizan da zerean da. Urten gitu zetik, refugioan egon gitzen netin, da kailetik gora gatozela, egon zan denda bat, erloju eta saltzen zena, da danak erloju eta danak botat egon zizan. Goratxo egon zan beste denda bat, lehen hau ganaduntzat prentzu egote zena, da algarroa, esaten duzun algarroa nagoziek, algarroa diz holangoa zer handiek, da guk esetako zer jatekorik eskin zen duen, hartu joan da aiaten gindun, aiaten.